Ene segurako aitonak ogia behar zuenean, Kastilara joaten zen jornalaritzara Garietara. Bere igitaia treberen eta komentzen bai, hori bai. Hamarra urzituen gozetzetxean bai, hori bai. Kastiliako jornalariek ogia behar dutenean, goi herrira jiten dira jornalaritzara fabriketara. Kanpokoak bizkorrak omen dira peonzan bai, hori bai. Hamaika aur badute gozetzetxean bai, hori bai. Kastiliako zoroez eta goierriko tximiniez, ene aitonak eta kastilianoak jabe bat zenezan, euren aurren asean, ez luteke iez gehiagorik ikusiko, ez Kastilian, ez Euskadin, ez Kastilian, ez Euskadin bai. Hori bai bai, hori bai bai, hori bai bai, hori bai.